Bukatu dira denboraldi aurreko lanak. Bukatu da probak egiteko garaia. Proiektuaren berri eman, eta orain bakarrik martxan jartzea faltaba. Asteburuan, Frantzian, Paul Ricardeko pistan, nazioarteko 3 formulako sari irekia martxan jarriko dute. Horratera beharko ditu Igor Urienek bere doain guztia. Abadinoko gazteak denboraldi aurrean gauzak ongi egin ditu. Erlojuaren kontrako probetan, saio libreetan, sailkatze saioetan eta lasterketetan aurrean egon eta irabazteko gauza dela erakutsi du. Pentsa dut pretemporadan bihar moduen indogula eta ekipoa ez da posik, da gauza zelan urtetan dien. Emilio de Villota taldeko ingenieri eta mekanikariekin ongi uztartu da. Elkar ongi ulertzen dute eta gero hori pistan agerian geratzen da. Lehenengo helburua kotxeari neurria hartzea zen. Esan eta egin. Batez be kotxera ahalik eta harinen moldatzi zen da garrantzitsuena eta bai txapelketara eta begire horrek garrantzia handia dauka. Ikusi eta ikasi. Lehenengo urtea ikasteko garaia. Aurretik pentsatutakoak aldamenean utzi eta lan berriak ongi egiteko jarrera irekia komeni omen da. Nimentzen momentuen ikusi bidala ze jarrera egin jarraitu eta alandabe lehenengoko garreretan nipentze dute ahalik eta hobetuen eitxera joan bidala eta gero ikusiko da ze jarrera jarraitu. Jerezen aurren egoti, presiño bat egin lehike ez, baina nipentze dute nire aurtengo helburu nagusia ikesti dela, da gauzak ondo urtetan badie aurrera ez, baina printzipioz gauzak ahalik eta hobetuen eitxea. Talde buruak Emilio de Villotak ez du aurkezpen handirik behar. Espainian bat formulako aintzindaria 70ko hamarkadaren ondarrean, 1980an lehiaketari lotuta jarraituz gidari eskola eta talde propioa martxan jarri zituen. Enpresa horretan jarraitzen du gaur egun. Bere eskolatik ospe handiko gidariak pasatu dira urte hauetan zehar. Berak ondotxo daki puntako pilotuak izan behar dituen doainak. Hasteko, pasioa edo grina. Burua horretan jarri eta bete-betean sartzeko gaitasuna. Helburua lortzeko grina sentitzea. Irabazteko gosea, determinazioa edota erabakiak hartu eta betetzeko gaitasuna. Jatorria, hau da, haundikeriarik gabeko giroan ezia izatea, larremotzean ezitako izateak pertsonaren doainak piztu egiten omen ditu. Izaera xumeko pertsona. Berezko talentua, berezko senak bere biziko garrantzia du, nola ez. Horiek guztiak bildu eta behar bezala jardunda, zuhur ibilita, emaitzak ikusiko ditugula uste du. A la espera de los resultados, pero honestamente creo que van a llegar. Taldeburuak Igor Urienekin azken 4 urteetan harremana izan du, harreman estua, Abadinoko mutila ondo ezagutzeko lain. Igor gaztea da baina heldua, gauzak ongi dakizkiena eta oso lehiakorra. Yo creo que es verdaderamente un diamante y una suerte tener un piloto así entre nosotros. Urienek beti azpimarratu du talde lanaren garrantzia, eskuartean jartzen diotena ahalik eta lehiakorrena izan dadin. Horretarako ingenieritza ikasketek ikuspuntu aberatsagoa ematen diote. Entender qué ocurre dentro del coche. Hori omen da autoa puntuan jartzeko bide onenetakoa. Desarrollarlo y que al final se concrete en esa famosa frase tan repetida que es la puesta a punto, ¿no? 70ko hamarkadako lehiaketaren eta gaur egunekoaren artean alde askotxo daude. Baina beste gauza batzuk ez dira aldatu. Nagusiena, gidariaren gosea, pasioa edo grina. Automobilismoan beste kirol askotan ez bezala, kirolariaren eskutik kanpo dauden kontu asko daude. Teknologiak garrantzia handia du. Gaur egun, lehen baina handiagoa eta horrek nola edo hala gidariaren lana eta garrantzia lausotu edo estali egiten ditu. Antes había un poco, el piloto era más artesano. Garai hartako gidaria artisauagoa zen, gaur egun ordea teknikoagoa.
biek lehiaketarako grina berbera dute. Yo creo que lo que les une es una pasión por encima de cualquier otra cosa. Pistan, lasterketa hasi aurreko uneak tentsio handikoak dira denentzat. Gidariak beste guztien lanari etekina atera eta berea ongi bukatu behar du, eta horrek urduritasuna sortzen du. Talde zuzendariek une horretan beti azken aholkuak edo ematen dituzte. Lasai urtetago eta gauzak lasaitasun bat esartzi eta karreri elusi dela, ez dela lehenengoko bueltako kontua. Beste pentsamendu bat urtetik eitxotu, hori bai. Besti tranquil ikustozuz da horre zeuri lasaitasun bat emotutzu. Zortea opadion lehenengoak animatu egiten omen du. Gidaria babestuta sentitzen baita, baina behin eta berriz entzundakoan lagundu beharrean kontra egin dezake. Pilotaren esanetan gidariak bere buruarengan konfiantza behar du. Hauxe da gidariari beti ematen dion azken mezua. Créete la salida, a por ellos. Paul Ricarreko pistan hasiko dira komeriak. Ordura arteko lanak behar bezala egin badira eta kanpokaldetik okerrik ez badator, zailena gerta daiteke. Akaso ordu erdi geroago, ospakizunen unea izango da. Bestela berriz, trasteak jaso eta etxerako bidea hartzea besterik ez da geratuko. Hurrengoan, gaizki egindakoetatik ikasi eta lana hobeto egiteko.